Dena ondo zijoan, argia piztu den arte. Denbora asko zen juergara, ni enintzela atera, izugarrizko gogoa, ta suertatu zait aukera. Barra ertzean neska bat, bai bera ote da bera, aspaldi begia bota, nion ta noan astera, izketari ekin diot, ta segidugu aurrera, bapatean bota diot, goazen amaren etxera, igo eta pasilloan, ia lapurren antzera. Elkarri eskutik helduta, gelaraino heldu gera. Elkarri eskutik helduta, gelaraino heldu gera. Bapatean baztertu dut, planean neukan gau pasa, ta nere baitan pentsatzen, ere hasi naiz nere kasa. Batzuetan ligatzea, ez da irtzaten erraza, eta gaurkonek dauka oso gutxitako traza. Arropak kendu ditugu, berotu zaigu arnasa. Maindirepean sarturik, bizkortu dugu konpasa. Pentsatzen ari nintzela, hau izango da demasa, argia piztu dut eta eten digute jolasa. Argia piztu dut eta eten digute jolasa. Ta atean noski ama, ezin zen izan bestela, ez ere zean geratu, zaigu alegin ustela. Horrelakoetan nola, sentitzen den bat txepela, nik uste nuen builaka, bertantxe hasiko zela, ta bapatean esan dit, inoiz entzunez bezela. Gaur sorpresarik ez aitor, gauzak behardik horrela, eta esan dit kondoiak, mesan otxean daudela. Gazteak zarete eta gozatu dezazuela. Gazteak zarete eta gozatu dezazuela.